Aizkorripean dago leku paregabea, jende humoretsua laita xelebrea, Zeledonen jaioterria, dena tipo soberezia. Aizkorripean dago leku paregabea, jende humoretsua laita xelebrea. Leku hori da, Zaldu ondo herria, azenolako inauteria. Inauteritatik gatoz, neguari su eman eta lurra esnatzeko gogoz. Markito sasto baten gainean, harrapatuta herriskak, etorkizun honik ez du izango gure protagonistak. Plazara iritsita Markitos, altueran kokatuta, 7 metrotara da lurretik lata hortan sartuta. Inauteritatik gatoz, neguari su eman eta lurra esnatzeko gogoz. Andre zaharrak bizkarrean du, gizona paseilloan, epaiketan negar malko batzuk sortuz begi ondoan. Artalde bihurri bat dugu, belardietan saltari, inoiz ez diote egiten kasurik hartzaiari. Inauteritatik gatoz, neguari su eman eta lurra esnatzeko gogoz. Domadoreak saiatu arren, hartzak zaintzeko errituan, mozorro gizenen kontra joan behar dira segituan. Bidi aurrera kabadoaz, naiz agian ez konformen, inguruan berriz porreroak handi eta deformen. Inauteritatik gatoz, neguari su eman eta lurra esnatzeko gogoz. Predikadoreak prest darama, predikua eta zepoz, errudun gisa epaia hor da Sutan Markitos! Sutan Markitosek duenean, arrauz lepokoa galdu, beste urte bat ez saldu ondo egongo gara salbu. Inauteritatik gatoz, neguari su eman eta lurra esnatzeko gogoz.